software. Sistema informatiko batek funtziona dezan eta bere eginkizunak bete ditzan behar diren programa eta errutinen multzoa. Hitzaren definizioa hiztegian begiratuta hori da agertzen dena, gehienontzat ulergaitza. Donostiako Bunt Planet enpresak softwarea sortzen du, era askotakoa gainera. Ez alferrik izen horrek Bunt Planet, alemanieraz koloreen planeta esan nahi du. Aukera ona da beraz, behingoz definizioaren atzean zer dagoen jakiteko. Niri gehien gustatzen zaidan definizioa Steve Jobsek eman zuena da. Eta zera dio, burmuina hardwarea bada, softwarea arima da. Eta hemen Bunt Planeten nolabait arimak sortzen dituzuela esan daiteke. Tira bai, arimak ekoizten ditugu, baina batzuetan ez dago burmuina egokirik merkatuan, eta hori ere diseinatzeko gai gara. Metaforak alde batera utzita, adibideekin, hobeto ulertuko da hemen egiten dutena. Kuaderno hau ez da arrunta. Bunt Blog izenarekin bataiatu dute eta bertan idatzitakoa zuzenean ordenagailuaren pantailan irakurri eta dokumentu moduan gordetzeko teknologia darama. Hor nonbait. Magia. Magia ez teknika azken finean. Bai. Nola funtzionatzen du? Bueno, bloka eta boligrafoa. Eta boligrafoa, bai, eta gero, bueno, eta gauza guztia behiztatzeko, ba, bisore bat. Uh-huh. Azken finean, hau da, kuaderno normal bat, maten itxura duka. Bai, baina, ez dakit ikusten dugunez, bai, dauka, kuaderno orrialde bakoitzat, dauka, trama puntu batek, jakitiko guk idaztean, bale, non idazten dugun. Uh-huh. Hau da, orrialde bakoitza ezberdina da, bai, trama berezi bat dauka, zuk idazterakoan jakiteko ze horri aldetan idatzi dozu. 8, 9, 10. Bai, bai, eta lau zain bat kuaderno. Eta gero daukagu pen digitala, bale? Eta bertan zer dauka, kamaratxo bat, ba hori dau filmatzen non jartzen non ari garen idazten, demostrazio bat egingo dugu, bai? Bale, adibidez, ba, gauz kuaderno honetan. Nametura punteak. Nik nera punteak, ba, bezeroekin egitako, ba, adibidez, 10. horri aldean, bale? Tek, no, po, liz. Guz sartzen dugu hemen, sartzen dugu pen digitala, bai, eta aplikazio baten bitartez, ba, bialtzen dugu interneten bidez, ba, wifien bidez, ba, zerbitzariari. Orduan zerbitzariak gordetzen dituen kuadernan egindako aldaketa guztiak, eta guk ikusi daikezu. Eta adibidez, guk orain Tecnopolis jarrita. Eta, digitalki jaukagu kopia, orduan ja kuadernoa, bai, gordeta, eta hau, ba, bialdi daikigu norbaiti bai e-mailez edo deskargatu eta gorde beste leku batetan. Mm-hmm. Orduan dakago ja kopia bat digitala, ba, gure kuadernoa. Diszinesiaren definizioa naiz gaixotasuna bera, arrotzak egiten dira bote prontoan, baina Parkinsona edo nerbiotikak diszinesia mota bat direla esan da, gauzak argitu egiten dira apur bat. Nahi gabeko mugimenduak biltzen ditu mediku kontzeptu horrek, eta Gurutz Linazasorok Donostiako Poliklinikako neurologoak test bat garatu du sendagileek erabil dezaten. Galde erantzunen bidez, zein diszinesia mota duen jakin dezake espezialistak, edo diagnosira gerturatu gutxienez, Bunt Planetek garatu duen aplikazioari esker. Y ahora ya tenemos las posibles enfermedades. Perfecto. Y esto es la aplicación. Perfecto, Raúl. Eskerrik asko. Zaborrak eta softwareak elkarrekin egin dute topo txingudin. Zaborren eta uraren kudeaketa daraman txingudiko zerbitzuak erakundeak Bunt Planetek diseinatutako lantresna bat erabiltzen du kudeaketarako. Kaixo, Arentin, txingudiko zerbitzuetako hondakinen arduraduna da. Kaixo. Langile bakoitzari egun horretarako duen zeregina jakinaraztetik hasi eta bezero bakoitzak sortzen duen zabor kopurua ezagutzeraino, hori eta gehiago kontrola daiteke ordenagailutik aplikazio honi esker. Vale, orduan orain beko botoi hortan sakatzen baldin badu, Valentinek ikusi dezake momentu hontan bertan oraintxe bertan, bai? 12 eta 4 minutuetan.
kalean dazkan zerbitzu guztiak, bale? Orduan hori ikusten ditzakegu, ba, barredorak, ba, espaloiak eta garbitze dituenak, eta gero, ba, zaur kamioiak, ba, papera jasotzen dutena, o bidrioa edo plastikoak. Hoietako bakoitzean, ba, PDA bat badago, PDA hortan guk egindako aplikazio bat darama, eta PDA horri esker, ba, jakin dezake da GPS bidez eta 3G konexio bidez, ba, bidaltze ditu momentu oro datua genen, onena, etxera. Eta ikusi daiteke, bakoitza zertan ari den. Ikusiko dugu adibidez, zertan ari den, kamioi bat da, kasu horretan ez da. Kamioi bat da, klikatu dengoet, eta ja, jansategu, ba, resto industrial martes, zein operarioa ari den, ze kamioirekin, eta azken dengoz zein posizio bidea ari duen orduan. Bere detaian sartzen baldin bagera, ikusiko dugu berak egindako lana, orduan. Marra urdina nundikan joan dan, pertsona bakoitza Txingudiko bezero industrial bat da, hau nun hasi den, hau hemen ustu egin dula, kambio de kaja edo, eta gero batean sartzen baldin magera, bezero batean sartzen baldin magera, hemen adibidez, epa, usik dugu ba, abonado bat, bezero bat juntzaio, jasointzaio, ez dugu esango zindan, ekarrik esango dugu ba, 1000 litrotako kontenedore bat jasotzaiola, eta ikusi dezakegu zein ordutan. Bale? Orduan horri esker, informazio horri esker, ba bai, hilabetea bukatzerakoan, ba justo enpresa horri jasotzaionaren arabera fakturatuko zaio. Hau da, geroz eta zabor gehiago bota, orduan eta gehiago ordainduko duzu. Geroz eta gutxiago, orduan eta gutxiago. Eta guzti hori da guk egindako erremintei esker. Bitartean, kamioian, PDA gailuak langilea gidatzen du. Zenbat eduki ontzi gelditzen zaizkion jasotzeko. GPS-aren bidez, urrengoak non dauden, edo arazoren bat aurkitzen badu, momentuan abisua emateko aukera dago, lehenbailen konpontzeko. La utilidad de esta información es en el día a día, pues informazio baliagarria da eguneroko lana betetzen ari garela adierazten baitu eta zerbitzua zenbateraino osatzen dugun. Esto sería una primera utilidad y bat, eta bestea epe ertain luzera informazioa erabiltzea da. Zerbitzuak kaleko beharretara egokitzeko. De lo que nos encontramos en la calle. Eta are informazio zabalagoa eta baliagarriagoa biltzeko helburua du beste egitasmo honek. Bunt Planeten laguntzarekin, Txingudiko zerbitzuek martxan jarri duten proiektu piloto honetan izena eman dutenek, euren zabor poltsetan pegatina hau itxatxi behar dute. Zaborra beti egiten duten moduan bereizi, eta kamioiek dituzten irakurgailuek antzeman egingo dituzte. Eta informazioa, zerbitzari nagusira bidaliko dute, aplikaziora. Horrez gain, poltsen ausazko karakterizazioak egiten dira gaikako bilketaren helburuak betetzen dute diren ezagutzeko. Mailuki izena du sistemak. Bota,